Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur sustantzia kantitateak ikusiko ditugu. Kasu honetan, volumen molarra ikusiko dugu. Volumen molarra, VM letrarekin adierazten dena, gas mol batean dagoen volumena da. Lehenik, formula honen bidez, moletatik volumenetara eta volumenetatik moletara pasatzera ikasiko dugu. Formula honen bidez, moletatik volumenetara pasatzeko bider volumen molarra egin barko litzateke, eta alderantziz volumenetatik moletara pasatzeko zati volumen molarra. Orain, jakin bar dugu, orokorrean gaz batean dagoen volumen molarra beti 22,7 litro direla. Orain, hau adibide baten ikusiko dugu. Determinatu 50 mililitro oxigenotan obidena dauden molak. Beraz, aipatu bezala jakinik gaz honen volumen molarra 22,7 litro izango direla, formula horren bidez, N berdin V zati VM, badakigu enuntziatuan dinoenez 50 mililitro oxigeno ditugula, hau izango litzateke volumena, eta hau beti litrotan egon bar da formulan. Orduan, zati 1000 eginez, 0,05 litro oxigeno izango genituzke, zati volumen molarra 22,7 litro, beraz, zatiketa hau eginez, horrela, zatiketaren bidez, oxigeno mola kalkulatuko genituzke zatiketarekin. 2,2 bidea mar -3 mol. Eta hau izan da guztia, gogoratu, sare sozialetan eta web orrialdean jarraitu jakindun.